Marko, Genoako mutiko bat. Ondo ikasi ikasgaia eta saiatu ez ahazten. Ados? Bai, jauna. Ongi. Bukatu dugu gaurkoz. Joan zaitezte. Zutitu! Astelener arte, gaztetxook, ondo pasatu. Itxaron pizka bat, Marko. Lutxiak bere etxera joatea nahi du gaur arratsaldean. Joango gara, lorategi handi bat dauka. Ederki pasatuko dugu. Sentitzen dut gaur arratsaldean goiz egon behar dut etxean. Ez zaitez baboa izan. Nahi baduzu lagunduko dizut eskolako lanak egiten. Ezin dudala ba? Begira, hor dago. Sentitzen dut lan asko daukat. Axola dizu ni bakarrik joatea, Lutxia? Itxaron! Ez dut ulertzen. Bere baino altuagoa eta azkarragoa naiz eta... Kaixo, Marko, egunon. Faltan bota nauzu, azokara eramango zaitut. Kaixo, ama, zer modu zaude? Guazera medio, oso berandu da. Kaixo! Ipiniko pepinoak, patata... Eta tomate batzuk, mesedez. Asko sentitzen dut. Berandutxo zabiltza. Oraintxu saldu ditut azkeneko pepinoak. Nahi dituzu piper berde batzuk? Merke emango dizkizut. Ez zaizkit piperrak gustatzen. Ez da janarekin hainmizkina izan behar. Tira, segi erosten, postu guztiak itxi aurretik. Bihar arte!
Aizu, freskoak aldira lengora du hauek. Marko, egunero galdera bera egiten didazu. Harrapatu berriak dira. Ikus dezagun. Nahikoa duzu honekin? Anaia Tonio datorre iluntzean, beraz gaur gehiago behar dut. Emaidazu handi hau. Hau lau lagunentzako modukoa da. Ipini hau ere. Amedio, zer zabiltza, zatoz ona. Jateko asmoa zenuen, Amedio? Susto ederra hartu duzu, Kaixo, Marko, betikotik ipiniko dugu? Ez, daukazu nonenetik gaur egun berezia da. Tori, lan asko egiten duzu, Marko. Bai, agur, bihar arte. Bihar arte, txiki. Listo. Eta orain sua piztu. Katerina, emango dizkidazu bizpairu txingar? Banoa, Marko. Hemen dauzkatzu. Ui, bai azkar. Etortzen sentitu zaitut eta prestatuta neuzkan. Mila esker gero arte. Kontu zerregabe kiskaltzen daudeta. Bai. Aitak hemen behar zuen honezkero. Kaixo, Marko. Berandu zatoz gaur. Bai, atzeratu egin naiz pixka bat. Tira, lagunduko dizut. Bion artean azkarrago bukatuko dugu. Ez da beharrezkoa. Afari goxoa prestatuko dut Tonioren etorrera ospatzeko. Beraz, bazkaltzeko espagetiak bakarrik jango ditugu. Primeran. Eta ze moduz eskolan? Ondo, beti bezala. Arraioa, ze ardo da, Marko? Honenetik erosi dut gaur Tonio datorrelako. Oso ondo egin duzu. Denboraldia dela ematen du zure anaia azkena etorri zenetik. Larun batean etorri etzen ba. Bai, egia. Amedio. Tori gazta. Usain oso gozoa daukate. Zaporea ere primerakoa daukate. Eta puntxu-puntxuan daude. Posten naiz. Noiz izango da Tonio, makinistaren laguntzaile. Laster espero dut. Bizpairu urte barru ziur aski. Katerina eta Luciano dira. Berriro. Alproja! Horixe zarazu! Alferra! Ze gertatzen da, jakin badaiteke. Ze gertatzen den galdetzen duzu? Lanpostu on bat eman zioten fabrika batean eta nekatu da 3 egunera. Alferrontzi bat eta gizatxar bat dela. Horixe gertatzen da. Egunean 16 ordu lan egin arazten zidaten, ordu erdiko atxeden aldi bakar batekin. Uste duzu 3 egun baino gehiago iraun daitekeela horrela? Mozkortuta zaude. Mozkortuta nago. Eta zea xola dio inori. Opel bat ardo edan dut, opel bat baino gehiago. Zidaten arnesa hartzen ere, usten lanak zuela lehentasuna esaten zidaten, izango nuela atxeden hartzeko denbora. Madarikatuak! Gizona makina baliz bezala, ez zait gustatzen!
Baina badakizu mundu guztiak lanekin behar duela gustatu ala ez. Esan dut ez dudala itzuli nahi fabrika horretara. Ez dut nire bizi osoa pedalzikin bati eragiten pasatu nahi. Hori ez da niretzat. Entzun diozu. Saia zaitez konbentzitzen jainkoaren izenean, Pietro. Ara bestea, Pietro. Pietro, ederrari esaten diozu. Ahaztu zaizu emaztea lanera bidali zuela bere zorrak kitatu izateko, Eta okerragoa dena, ondo urrutira bidali ere, Argentinara ala jaina. Isildu zaitez, egunaren eta gauaren arteko desberdintasuna dagota zuen bien artean, zu mozkorral proja bat eta Pietro berriz gizon zintzoa. Katerina, moskor eginda dago, ez daki zer dioen ere. Ea zutitu, oera eramango zaitut. Hauta zori gaitza. Hauta gurutzea daukadana. Aita. Buka dezagun, Baskaria. Dena oztuko zen honezkero tamalez. Beno, lanera noa. Gero arte. Marko, lan gehiegi egiten duzu. Arratsaldeon, Aitona Giacomo. Nahi duzu zerbaitetan laguntzea? Ez, mil esker. Zahartu naizenetik ez daukat mastei eta itxaso zatitxo horri begiratzea beste zereginik. Ara. Marko, itxasontzi bat sartzen ari da. Michelangelo ontzia iristen ari da. Zer diozu? 3 egun barru espero dute. Bera da, igo eta ikusiko duzu. Bizkor. Bera zen? Horixe baietz, Michelangelo zen. Mil esker, Aitona, ikustera noa. Zatoz amedio, bizkor, guazen portura! Arratsaldeon, Marko. Agur! Marko! Okintegitik pasatzen bazara, egingo didazu mesede bat? Ogirik gabe gelditu naiz, nire umetripontzi hauek dena jantute. Ekarriko diguzu ogi bat? Bai, noski. Itxaron unetxo bat, diruaren bila noa. Azkarri bili, ontzia iritsi data. Bizko! Gero arte! Mil esker, Marko. Eskerrik asko, Marko! Hori da, medio, 3 egun arinago iritsi da. Ongi! Ei, Marko, Zer? ziur nago hemen zure amaren gutun bat dagoela. Zurekin joan naiteke? Bai, igoazean. Ongi, amaren gutuna iritsi da. Tori, hemen daukazu hartzeko irrika zeunden gutuna.
esker, Gina Andrea. Itxaron, Marko! Lengoan esan zenidan, lan egin nahi zenuela. Bai. Lagunduko altzen idake tarteka gutunak banatzen. Bai, oso gustura. Etxez etxe partitu behar dira. Bizpairu orduko lana da, eta eskolatik irtendakoan egin dezakezu. Nahi baduzu etorri bihar, zeren pentsatzen dut gaur nahikoa lan edukiko duzula amaren gutuna irakurtzen. Denbora askoan zaude horren zain. Bihar arte. Bihar arte, Marko. Ongi, ongi. Berta Andrea, ogia. Balea baten zilborra ematen du ogiak. Tuntuna, baleek ez daukate zilborri. Horixe baiet. Ez daukate, ez. Panik. Bai, badaukate. Igo. Mil esker, txiki. Tori, hau enkargua egiteagatik. Mil esker. Begira, amatxoren gutun bat. Asko posten naiz. Amedio. Nire anaia etorri da. Amedio! Etorri da. Marko! Kaixo, Tonio. Ze moduz, Ongi, makinista egin zara? Oraindik ez. Zurekin eramango nauzu egiten zarenean? Ze piura daukazun. Zuk egiten dituzu beti etxeko lanak, eta gaur nik prestatuko dut afaria, afari goxo-goxoa zuk erosi duzun guztiarekin. Ez da beharrezkoa, ni bakarrik moldatuko naiz. Begira, Amaren gutun bat. oraintxu heldu da 3 egun lehenago. Nik gauza berbera egin dut. Orain buruz ikasi behar duzu. Zer? Guk askotan irakurtzen ditugu amaren gutunak. Goitik bera buruz ikasi arte. Zuk gauza bera egin behar duzu. Tira, irekizazu. Mil esker, Marko. Oso aditxua zara, baina hobe izango da eta etorri arte itxarotea. Egia. Tira, elkarrekin prestatuko dugu afaria. Amedio, ea zintzo portatzen zaren, nora zoaz? Amedio oso pozik dago etorri zarelako. Utzi niri. Asko sentitzen dut, baina ezin dizut 200 lira baino gehiago bidali oraingoan. Lan hobea aurkitzea espero dut laster, diru gehiago bidali ahal izateko. Aizu aita, noiz arte uste duzuzuk egon beharko duela amak Argentinan? Ba, Uste duzu gure hutsa izango duela? Horixe baietz, guk berea bezala. Horregatik lan egiten du hain gogor. Gaixoak etxera itzuli nahi duelako lehenbailen. Nik ere lan egin nahi dut, Tonio. lan egin zuk? Zer diozu? Horixe, Gina Andreak aldetu ditea berari laguntzen hasi nahi dudan bihar bertan. Ontzi konpainiako Gina Andreak? Bai, aizu aita, axola dizu egunean 2 ordu lan egiten badut? Zuk ikasi egin behar duzu, seme. Gogoan izan amak esan zizula asko ikasi behar duzula. Bai, agintzen dizut, asko ikasiko dut. Baina lan egin nahi dut horrela lehenago itzuliko da etxera. Marko, Handia izan nahi nuke Argentinara joateko amaren bila. oso polita da hori guztia, baina ametsa da. Ez da ametsa. Tira, orain zoa zoera, berandu data. Ez, oraindik ez dut ohera joan nahi. Gauza bat otu zait, Marko. Bihar joango gara ondartzara, amarekin joaten ginen hartara. 500 batera? Bai, aita, aprobetxatu egingo dugu, igande honetan etxean egongo naiz eta. Gainera, gehiagotan eraman behar genuke Marko txango bat egitera. Esan baietz aita. Ongi da, bai. Egi esan, amak aldegin zuenetik eskara aspaldian 300 batera atera. Ongi, ados orduan, oraino eranoa. Gabon! Gabon bioi! Gabon, hain da txikia oraindik. Marko ni bere adinean baino asko zelduagoa da, oraindik ume bat den arren.
Biok apartak zarete oso arronago zuetaz. Ez egin kilimarik amedio. Geldi hor eta entzuna besti hau. Itxaso zabal ederra zinez, urdin dotore eguzki printzetan, amestu bizi zure uretan maite, bat dira urtaeki, bat musu talore, ta itzuli itxasora, bat gara